Kaixo, Xabier Latorre naiz, arizmendiko irakaslea, baina ez hori bakarrik, baita ere arizmendiko antzerki taldeko partaidea naiz. Eta nahi dute esatea, ekainaren 20an, zazpiterrietan, eukiko duzuela gure emanaldi bat, Arima Zubin, eta, bueno, San Juanak hasteko uste dut modu egoki izan daitekela. Orduan, nahi bali baduzue ordu erdi luzetxo oso luzea beste izango, ez aspertzeko, gustora pasatzea, badakizu Arima Zubin, astelenian, 20an, zazpiterrietan. Jende askok igual ez daki arizmendik antzerki talde bat daukala, baino, bai, badauka. Talde horretan hartzen dugu parte irakasle batzuk eta gurasoak. Momentu honetan gaude behatzi, hasieratik, ez diego nola bajak eta darabagu 7 urte, uste du, 7 urte hauetan egin ditugu, zenbait emanaldi gehienak hemen inguruan ikastolarekin lotuta, baina baita ere kanpoan egin dugu Azpeitiko antzerki festivalan hartu nioan parte eta oso gustora geratu ginen. Neban aprobetxatzea aukera hau jendea animatzeko. Gu biltzen ga asteldetan, 6:30, normalean 8 arte goten ga. Eta hori, astelen tonto horietan ez bademakizu ez ere egin, bakarrikoari animau eta gu oso ondo pasatzen dugu. Eran aipatzi ere daukagula zuzendari bezala, David Errasti, eta bera da nolabait esaten duguna zer egin behar dugun, eta izan da zuzendari bezala, bere lana oso ondo egin dula eta egiten ari dela. Lehen esan dutena, nahi baldin baduzue momentu divertigarri batzuk pasatzea, badakizu non gaude.